Bueno, creo que el equipo ha trabajado muy bien. Es verdad que el resultado parece otro, pero el equipo ha estado bien. Hemos tenido muy buenos minutos y bueno, no tengo duda de que van a llegar los resultados. Es verdad que el partido lo teníamos dominado, que en los últimos minutos meterte un gol, pues es verdad que te vienes abajo, pero bueno, el equipo ha estado bien, ha trabajado bien y creo que es la dinámica esa para poder enfrentarnos al Barça el jueves y poder afrontar el partido con mucha confianza. Bueno, ba, nik uste dut taldea ondo egon dela, egia da agian emaitzak beste itxura bat ematen duela, baina taldeak lan ona egin du, konfiantza handia hartu du partidu honekin, ze lan ona egin dugu partidan zehar, eta nik uste dut emaitzak etorriko direla. Egia da 2-1 irabazten gindoazela, eta bueno, beraiek bina sartu digutenean, uste dut taldea pixkat behera sartu dela, baina nik uste dut egin dugun lan hori ostegunean lan hori jarraituta iritsiko direla puntuak. Bueno, el equipo ha entrado muy bien en el partido. La primera parte hemos estado muy intensas. El equipo incluso ha hecho buen juego en muchos momentos del partido. Hemos tenido ocasiones de gol. De los 45 minutos diría que unos 35 hemos tenido controlada la situación en un campo tan complicado como este. Y luego, en la segunda parte hemos tenido ocasiones como para haber cerrado el partido, pero entre las que ha parado la portera y las que hemos tirado fuera, pues no hemos conseguido ese tercer gol. Y bueno, ellas nos han marcado en el descuento, pero bueno, estoy contenta, muy contenta con el trabajo que ha hecho el equipo. Esta es la línea a seguir. El equipo ha hecho un buen partido en un campo que es muy complicado. Y nada, al final, es verdad que nos vamos con muy mal sabor de boca porque hemos tenido la victoria ahí prácticamente cuando el partido estaba acabado. Y nada, a seguir trabajando, no queda otra. Claro está que si yo tuviera que hacer una valoración sin mirar el resultado, sería una valoración positiva, porque a mí me ha gustado la personalidad que ha mostrado el equipo en el campo, la intensidad con la que hemos jugado, la valentía también que hemos mostrado, pero es verdad que en nuestra cabeza solo estaba el ganar, a pesar de ser un campo complicado, y en ese sentido no doy por bueno el punto, pero también pienso que este es el camino a seguir, que este es el Athletic que yo quiero ver, y que no tengo dudas de que la victoria llegará pronto, si seguimos en este camino. Partidan oso ondo sartu gara, lehenengo zatian, 45 minututatik, 35 bat, partidua kontrolpean izan dugu, golak sartzeko aukerak izan ditugu. Eta, bueno, bigarren, eta gainera, nik uste, joko ona ere egin dugula, ez, momentu askotan. Eta gero bigarren zatia trabatuagoa izan da, ez da denbora askoz jokatu, eurek hasi dira, denbora galtzen eta bigarren gola sartu dugu, aukera gehiago izan ditugu hirugarren bat sartzeko, baina ez dugu egin eta azkenean, haiek deskontuan, sartu digute gola. Nahiz eta zelai konplikatu bat izan, puntua ez dut ontzat ematen, ez? Partidu ona egin dugu, irabazteko, taldea ondo egon da, baina argi dago emaitza aldetik ez dugula lortu helburua, ez? Gero nortasuna erakutsi dugu zelaian, nik, ikusi dudan Athletic, gustokoa dut eta argi daukat bideo horretatik, jarraitzen badugu, garaipenak etorriko direla, baina egia da, azkenengo segunduan sartu digutela haiek gola, eta zentzu horretan, balorazioa emaitza aldetik, ezin da positiboa izan.